Bueno, egunon. Hemen gatu ziru pixka bat gazten bizitzak euskerak zer rol betetzen duen edo gai horren inguruan hitz egitea. Ez dakit gazte beste lagun bietu gaituzten edo gaztekin lan egiten dugulako. Baina, tira, saiatuko da pixka bat markoa jartzen bakoitzak eduki ditun bizipenetatik. Bai? Azkenean, Euskal Herria oso anitza da eta oso zabala da, eta gazteek, bakoitzak bere inguruan ere oso desberdinak bizitzen dituzte, eta pixka bat, aniztasun horri gure ekarpena egitearen saiatuko gea. Beraz, hemen nerekin Jokin Uranga, Jokin Uemako teknikaria da, bertan hezkuntza arduraduna da, bai, eta Uemak hezkuntza arautuan garatzen du beregin hezkuntza proiektua, baina baita ere hortikan kanpo tailerretan, familiekin, gazteekin, hezkuntza arautuan lan egiten dutenean, aurre hezkuntzatikan batxilergo arteko ikasleekin aritzen dira. Eta, gero udaran ere, salto udalekuak egiten dituzte gazteekin, Uemako gazteekin, eta horko ikuspegia ere ikusten interesagarria izango da. Eta pixka berra aipatzen duena da, bereien helburu nagusia udaleku egiten batez ere, eta pentsatzete bai Uemako udalerri eginetan, edo denetan, dala, Ueman euskaraz bizitzetik euskara bizitzerako saltoa egitea gustatuko litzaiekela ez, gazte hauek. Euskaraz bizi dira, baina euskara bizi beharko lukete eta beraz bereiek hortan egiten dute lan. Ane berriz, Ane Gasteiztarra da, kazetaritza lizentziatua, eta gaur daukagu Euskara Abenturan bultzatzaileetako bat eta sortzaileetako bat dalako, baina bere ibilbidean ere asko euskalgintzarekin lotuta egin du ibilbidea. Komunikazioa eta euskalgintza aipatzen ditu beak batez ere izan dira bere lan ildoak. EITB-en ibili da, saltsa desberdinetan, komunikabideetan ere kolaboratu izan du eta jarraitzen du kolaboratzen, eta euskalgintzako erakunde desberdinetan ibili da, bai militante moduan eta baita soldatapean ere. Gaur egun, oien ederren, zaude? Justo, esperientzia, beretzako denbora. Eta Euskara Abenturan 3. edizioa prestatzen. Eta, aipatu du, ipurterrea dela, hainbat saltsetan ibili dela, baina orain gauzak lasaiago hartzen ari dela ikusten dut. Orduan, ikusten duzuen bezala, pixka bat gaur eguko den ekarpen hau, ni saiatuko naiz osatzen, nik gutxintzatik ere, guk adibidez Euskal Herri guztian lan egiten dugulako, pixka bat Uema eta Euskara Abenturako gazteek duten ikuspegi hori, beste realitateko gazteek duten ikuspegiekin osatzen saiatuko naiz, baina batez ere Uemako gazteen inguruan eta Euskara Abenturako gazteen inguruan nahi. Orduan, gaian kokatzen duteko, batez ere jakin nahiko nuke zuekin ibiltzen dian gazte horientzat, gazte horiek non kokatzen duten euskararen bizitzan edo lehen eguneroko horretan. Bizkate kokatzeko Euskara Abentura da espedizio bat egiten duguna uztailaren batean hasten da Maulen eta 31an getxon bukatu. Ibilbidea aldatzen goaz urtere ikuste, baina hasiera eta bukaera orain arte mantendu dira behintzat. Eta horten ondo esan bezala, 3. espedizioa egingo dugu. Nik hitz egingo dut, gure lagina da 221 gazterena. Orain arte 221 iziok eta etorri dira gurera. Lehenengo espedizioan 100, eta bigarrenean 121 hori da ezari genuen zenbaki, lehenengo edizioan ez genuen lortu diru laguntzek eta esutelako bermatu kopuru horretara heltzea, baina bigarrenean lortu genuen.
Orduan dira 15 urte bitarteko gazteak, DBH-ela urrengo batxilergo tarte horretan ibiltzen daudenak ikasten, eta dira oso jatorri ezberdinetako, bai maila ekonomiko, sozial, kultural oso lagina nintza da. Esan behar dago, Euskara Abentura dagoela oso diseinatua Euskararen erabileran eragiteko eta kontzientzian eragiteko, eta horretarako estrategia zehatz bat landu izan dugu hasieratik, eta saiatzen gara urtetik urte hobetzen, eta estrategia horren oinarrian dago lantaldea batetik, edukia bera, eta gakelik egitu goinez eta etapetan zehar edo etapen ostean eduki ezberdinak jasotzen dituzte gazte hauek, eta gero dinamika zehatzakoak edo zuztenak eragiteko erabilera horretan, kontzientziazio horretan, eta hori da gure gazteek jasotzen dutena. Eta orduan estrategia horren baitan, gure abiapuntu linguistikoa zein den jakiteko egiten ditugu inkesta soziolinguistikoak, bai espedizioa zieran, bai espedizioa bukatuta berehala, sabazketen dugunean, eta espedizioa izan zenetik 6 hilabete pasatu direan ere bai, ikusteko ze bilakaera egon den, eta ikustari gara azken espedizioko datuak lantzen saiatzen. Eta, orduan inkesta horiek ematen digute, abiapuntua eta banatorre galdera erantzutera, zer den euskara gure gazte hauentzako, inkestek esaten digute, datu batzuk, azken espedizioko gazteen iardiarentzat euskara zen lehen hizkuntza, baina etxeko hizkuntzaz galdetuta 19% da euskara beraientzat. Batez ere euskara erabiltzen dute irakasle gurasoetan nahiarekin, eta aitortzen dute, klasekide eta lagunekin askoz gutxiago erabiltzen dutela, 9, 14, eta bai aitortzen dute nahiko luketela lagunekin areagotu beraien euskararen erabilera, 50% hori esaten du. Eta uste dute gurera etortzen direnak bintzat, beraien pertsepzio nola aldatzen diren euskaraz, nahiko altua da, batetik 10erako eskalan, ginenak daude 8-10 bitartean. Hori ere, agian ez da orokorrena pertsepzio hori, baina gurera datozenen artean, hori da errealidadea. Eta jarrerari dago kionean, ze jarrera duten euskararekin, eta nola bizi duten euskara duten egunerokoan, galetzen genien nahiz, hartzen duten parte korrikan, euskaraldean eta gehiengoak partartzen du horrelako ekimenetan. Korrikan 92, euskaraldean 98 hartu zuen parte, eskolako euskara batzordeetan ere asko hartzen dute parte, hori izan duratua dela, gazte asambladetan, gazte aktiboak dira, asko ez dinak, baina asko bai, horreko badauka ere bere garantzia. Eta ere gehienek euskarari usteko jarrerak hartuak zituzten espedizioratoki aurretik. Esaterako lehengintza euskaraz egin, edo hezkuntza ohitura aldatu, edo WhatsAppean euskaraz gehiago saiatu, horrelako jarrerak hartuak zituzten, kontzientzia minimo bat badaukate, etortzen direnean. Eta hori, gero, bai da datu kurioso bat, galdetzen genien Euskara Abenturan euskaraz aritzeko ahalegin handia egin behar uste zuten, eta gehiengoak esaten zuen ezetz, baina 10% baietz eta 30% ezekiela. Orduan, ondo moldatzen dira, baina ere zalantzekin, ez? Ebadak italako nora datozen zer den Euskara Abentura, eskatzen zaien konpromiso bat hasieratik, sinatu behar dute hasieratik konpromiso bat, oso argi dago markatu hasieratik zertara datozen, ez? Orduan ikustu dut saltzen dira legoan ere beldurrak, eta hori da pizkat gure abia puntua. Bai, gure herri guztiak ere ez dira berdinak, ere mudenak ez dira berdinak, gudemak 97 herri biltzen ditu. Eta, errealitate soziolinguistiko hain berdinak ez edukiarren, gehien bat gauza batek elkartzen gaitu bai, hau da euskara natural erabiltzen dute gaztek gure herrietan, elkartzen duten 97 herri horietan bai. Gero, hanek aipatu du, hau da, kontzientzia badaukatela, bai, Euskara Abenturara joaten diren gazte horiek eta guri gertatzen zaigu edo kezka daukagu askotan kontrakoa ez ote zaigu gertatzen, hau da, Euskara natural erabiltzen dute, beraien eguneroko hizkuntza da, bai etxean, kalean, lagunekin, ikastolan, baina kontzientzia aldetik hain naturala delako edo kontzientziarik ez dute askotan, ez da, hau da, inertziaz egiten duten zerbait da, eta horrek ze arrisku dakar, horrek dakar arriskua oso hauskor bilakatzen garela, bai? Gure udalerriak, batzuk handixeagoak dira, baina udalerri txikiak dira asko,
ikasketak herrian 12 urtera arte egiten dituzte, eta kontzientziari bizan ezean, beste herri handiagoetara joaten direnean ikasketekin jarraitzera, hizkuntza ohiturak aldatzeko ere arriskua horregoten da kontzientzi falta horrengatik edo hain natural egiten dutelako euskara bai. Orduan, gure helburua da beti, bai, udalerri euskaldunetako gazteak hemen adibidez Salton elkartzen ditugunean, udalekoetan elkartzen ditugunean, elkarrekin ahaldundu daitezela, elkarrekin kontzientziatu daitezela, eta inertziatik kontzientziarako paus hori eman dezatela, beraien herrietatik ateratzen direnean udalerri ez euskaldunetara, eusle papera ere har dezaten hizkuntzari dagokionez. Osuntik interesgarria bizita bez, aipatzen dut Euskara Abenturan ingurune desberdinetako gazte asko daudela, baina daukate horrez kontzientzia hori ez. Ditugu Euskal Herrian ebai Euskara Abenturan parte hartzen ez duten gazte euskaldunak, ingurune erraldunetan eta kontzientzia hori ez dutenak ez. Horien lagina faltako litzei duke momentu honetan, eta ni saiatuko naiz pixka bat osatzen agian. Gu dauzkagu meditasmo desberdinetan, ibiltzea da ikastetxeetan soziolinguistika formazioak ematen gazteei eta egia da ingurune ez euskaldunetan eta gainea gela horietan badaude kontzientzia dutenak hizkuntzarekiko eta kontzientzia ez dutenak ere, kontzientzia ez duten horiek hizkuntzatik oso urrun sentitzen dira, eta bai guk azkeneko urtetan hartu dugula diskurso bat dela gazteek aipatzen dutela ez dela beraien autua izan euskararena ez, eta orduan ez dute bere sentitzen edo sentimentu hori gazteetan hasiera pixkanaka geroz eta gehiago aurkitzen. Ez dakitzuek oso errealitate desberdinak dira, horrelako zerbait ikusi duzuen, edo errealitate horietako gazteekin hartu emanik izan duzuen. Nik esan kontzientzia dutela, baina ez denek, badute orokoran, sasganadimena da, uka adibidez, gure hautaketa irizpideetan, kontutan hartzen dugu generoa, lurraldetasuna, ordezkatu egon dadin Euskal Herriaren osotasuna, ez bakarrik Araba, Bizkaia, Nafarroa, Ipar Euskal Herria, bizik eta gero ere eskualdeka ere bai, hori errealidade soziolinguistikoan hitzak egon daitezen, ez da berdinean elkartegiak, edo Araba batean Araba Errioxa, edo Orrialdea, ez? Orduan, saiatzen gara, hori horra izan dadin, eta aurten gainera egin bat dugu saiakera berezi bat hizkuntza profilak gehiago zehazteko, guk ere jokatu ahal izateko gehiago hizkuntza profilen arabera ikusteko bilakera nola ez daiteken batetik bestera. Eta, orduan, irizpideak hori da, lurraldetasuna, generoa, errealidade soziolinguistiko, eta gero, hautaketa irizpide nagusi da lan bat eskatzen diegu proiektu bat egitea eta motivazio gutun bat idaztea. Orduan, hor jarrera proaktibo bat eskatzen diegu hasieratik. Orduan, kontzientzia badago, jarrera aldetik ere bai, eskatzen zaiela esportzu bat, zerotik hasita, ja ez, orduan hori badago. Baina, gero ere kontzientzian eragiteko lanketak egin barritugu beti, ez da gauza oso orokortua ez da ere badago, baina landu behar da hemendik, ez? Eta ez, lehenengo espedizioan, gertatu zitzaion karo horri izena eman zuten gehienek hartu zuten parte. Iragazkia oso txikia izan zen, eta oso interesgarria izan zen, aniztasun handiagoko talde izan genuen behar bada bigarren espedizioan iragazkia esan zela estuagoa, bat hori zen profil kontzienteago bat, ez? Esan dezagun hori ere gure hartan hausnarketa sortu duena ere, ez? Aberre etorkizun batean, ze profil nahi ditugun, edo non eragin dugun, edo zer botea zati, ez hori ere badela interesgarria. Baina lehenengo espedizioan esaterako, genukan erdalde euslekoaria potente bat, kostatzen zitzaien asko, beragintzako zen, sekulako esfortzua euskeraz egitea egun osoan zehar, orduan txalotzen genien, beraien gaitasunaren araberako ahalegin hori, ez? Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua gazte hauen kasuan, ez? Gure gizarteak saritzen ditu emaitzak eta ez esfortzuak edo prozesuak. Eta ez da berdina nik uste dut pedagogia linguistikoa egin beharko genukeela eta gaitasunaren araberako txalotzeak egin, ez? Eta txalotu horien kostatzen zaionari eskertu esfortzu hori, eta gian, guk horre ikusten genuen, batekin zehazki, ez? Venga, saiatu tartetxo batzuk, eta hori jasen garaipena guretzako, ez? Orduan, holako realidadeak ere haukin izan ditugu, eta nik uste dut urrunago dauden gazte horiekin, horrelako jokaera batek, garriko dukela, positiboa, eta aldekotasun bat, ez? Bestela,
ikusten dutela hori dela akademikoa, beraien eremu oso urrun daukaten hizkuntza bada, ez dute aleman afektiboekin lotzen, eta oso urrun geratzen zaie, eta gaira egiten duten esfortzu minimo hori, inoiz ez da nahikoa, ez? Orduan, Bai, nik horre ezberditu nituzke, uemak esan dugu batetik hezkuntza arautua aldatzen duela haur hezkuntzatik hasi eta batxilergoraino bitarteko hezkuntza proiektua dauka, datu izeneko hezkuntza proiektu bat, herri ari garen alantzen gure ikastetxeetako ikasleekin, eta hor bai denetarik aurkitzen dugu, kontzientzia badaukatenak, ez daukatenak, izan nahi ez dutenak, denetarik aurkitzen dugu, bai. Gero bai, udalekura etortzen direnak ja ikusten ditugu, kontzientzia badaukatela, nahi dutela eragin beraien eremuan ere, baina hor ere alde handiak antzematen ditugu ikasketak adibidez non ari diren egiten, ezta? Hizkuntza ohiturak aldatu dituzten edo ez dituzten aldatu. Hau da, udalerri euskaldun batean bere ikasketak egiten ari diren gazteak etortzen dira, euskaraz natural aritzen dira, baina udalerri erdaldunetan ikasketak egiten ari direnak, naiz eta beraiek udalerri euskaldunekoak izan, 10 urtetik aurrera joan direlako beste herri batetara ikasketak egitera, hizkuntza ohiturak pila bat aldatuta dituzte, eta askotan naturalki ateratzen zaie euskara ez den beste hizkuntza da, bai? Eta horren erekin, erabat ados nago, horiek kontzientzia badaukate, orduan horiek saritzeko, horiek motibatzeko, ahalegin batzuk egin behar ditugula, eta eskertu egin behar ditugula. Zer dakite zuekin emitzen dian gazte horiek euskararen inguruan? Ze ezagutza daukate? Euskaraz badakite, baina euskararen historian zer dakite euskararen egoerari buruz zer dakite gazte horiek? Lehen aipatutako inkesta horretan, pertzepzioaren inguruan galdera egiten diegu eta ezagutza ere zein den jakiteko, eta galdetzen diegu, zer dakiten eta nola sentitzen duten euskara, zer den euskara eurentzako, ehuneko 79% da euren hizkuntza, nahiko adierazgarria dela, eta adibidez, hori bigarren espedizioan, lehenengo espedizioan ehuneko 34 zioen hori orduan, aipatu izan alde hori ikusten da, ehuneko 30 dio eskolan ikasi duen hizkuntza dela, ere badela ehuneko potente bat, baina askorentzat, gehienarentzat euren hizkuntza, Gero galdetzen dioguean nola ikusten duten euren herrian nola pertsibitzen duten euskara, ez datuetara joan, da bezik eta beraien pertsepzioa, eta ehuneko 60 dio berdala dela nagusi, beraien herrian, eta herri ezberdinetakoak dira, baina pertsepzio nagusia hori da. Euskara lotzen dute gurea, kutxuna eta tradizionala bezalako adjektiboekin, eta gero beraien euskara, nolakoa den, beraiek hitz egiten dutela, jatorra darenarentzat, zuzena, ehuneko 30%, polita, ere bai, eta gero ja, adjektibo, ez dakit, pobrea, soso, daraketza, okerrango batzuk egin jaz dira beste vinkulatzen. Eta Euskal Herrian euskarak bizi duen egoera zeten, galdetu izan diogu, azkenengo inkestan, eta ehuneko 34 uste du euskaldunetan gero eta jende gutxiago erabiltzen duela euskara, eta ehuneko 20ak herri euskaldunetan gero eta jende gehiago erabiltzen duela. Orduan hori ikusten da, ezagutza ere, hor eragin behar dela, eta gu euskara abenturan saiatzen gara eragiten zentzu horretan egiten ditugu hitzaldi soziolinguistikoak, ikus dezaten lurralde bakoitzean ze egoera bizi den, eta oso kuriosoa da, sorpresak ematen dituzte, eta horrek laguntzen du ere gero sanorbera, goratzen du lehenengo espedizioan, behazaingo neska bat, guztiz zegoela oso peinatu, eta zaten jo, Nafarroak horrelako egoera bizi duz, horrelako gozak ezagutza ez dituzte, ez dute informazio hori oso eskura, edo igual ez da beraien interesekoa, edo aurrean jartzea eta horretaz hausnatzea interesgarria da, aldundu daitezen ere bai informazio horretan. Eta hori da dutena, bere sentitzen dute, baina maila batean ez daukat oinarri ere bai zein den beretako realidadea, eta realitatearen arabera beraien esku zer dagoen ere eragiteko, eragin izateko edo
Batzuk esaten zen lehen ez, igual kontzientzia gutxi somatzen duzula herri euskaldunenetan, bere hori ikusi dugu, igual aktibatuago daudela Arabaren Errioxatik datozenak, behazaingo bat baino, tokatu zaiolako ere bai bere historian bestelako horrela ikustea, ez? Orduan, hori guztia sozializatzea oso interesgarria iruditzen zaigu. Eta guztentzu horretan adibidez ere, ikusi dugu batu bat euskalkiekin egon izan dira beraien arteko gudatxoak edo, ez? Zein den euskara jatorragoa eta lehenengo espedizioan horretan eragiteko egin genean dinamika bat eta eskatzen genien gokatzeko beraien pertzepzioaren arabera ea ziren gune euskaldun, gune ergaldun edo eremu mistokoak, bakoitza berea. Kuriosoa zen, Gasteiz-Tarrasko egiz gokatzen ziren gune euskaldunean. Ez beraien bizitza eguneroko hori zelako, baina Gasteiz berez ez da gune euskalduna ez. Bakoitza gokatzen zen dut eta gotatzen genizkin esaldi batzuk, batuera guztirako balia du, edo nire euskalkia izatean gustatuko litzaidake horrelako esaldiak eta adostasun maila erakutsi bat zuten nolabait hausnarketa kolektiboa bideratzeko eta konturatzeko realidade soziolinguistikoak oso anitzak direla eta gure maximoa da euskerarik txarren egiten ez dena dela ez. Eta euskeraz asko eta gustora. Ulertu, zure realidadea dela bat, ondokarena dela beste bat, baina guztio batzen gaituen euskera dela gainera gurea da nazioarteko espedizio bat. Badago jendea, Suediako eskaleko izeniaz, hemengo espedizioan Washingtongo bat, Ipar Euskal Herrikoekin ere, euskaraz komunikatzen ez badira ez dago beste komunikatzeko modurik, ez bakite frantsesa beste euskera batzen dituena, ez? Orduan, euskeraz asko eta gustura eta txarren egiten ez dela. Nik uste dut euskararen inguruan helduek adina badakitela gaztek, zenbait heldu adina, zenbait gaztek, eta bere sentitzen dute, bere sentitzen dute. Baina gero hor dauzkate arazoak ez, hau da, nik badakit euskararik erabiltzen ez den lekuan gazte batentzat euskara bilakatu daitekela helburu eta euskaraz egingo dut eta euskararekin lotuta dauden gauzak egin nahi ditut eta abar, baina eguneroko tresna bezala erabiltzen dutenek natural, hau da, tresna bat eta beraientzat ez da helburu bat. Eta tresna horrek balio ez baldin badiek gustoko dituzten gauzak hizkuntza horretan egiteko, horrek urrutzen ditu, ez da horregatik da oso garrantzitsua euskaraz sortzea, euskaraz ematea, euskaraz ekoiztea, euskaraz konsumitzea, zer bestela gure herrietako gazteek, euskara beraiena da, euskara maite dute, baina gustoko gauzak egiteko orduan beste hizkuntzetara jotzen dute, euskaraz ez daukatelako edo aurkitzen ez dutelako ez. Horregatik da, guk pauso hori eman nahi dugu baita ere, hau da, euskara ez dutela polita delako edo aspaldikoa delako baite behar, baizik eta eguneroko tresna bezala, beraiek nahi dituzten gauzak egiterako orduan, balio dielako ez da. Guri, aipatu duzun hildotikan, guri basatzen zaiguna da, adibidez, behirale titulu ateratzea atertzen dira gazteak, emezortzi hogei urtekin, aipatzen dutela, behin eta berriz, gaur egungo haurrak edo gaztetxoek ez dute euskera ziten da gukite gero. Hoi asko esaten digute. Eta nik beti izate egitena da, damazkit, 14 urte saio berdina ematen, aldaketekin, baina 14 urtetan nijoa berdina entzuten duela 10 urte, zuen gatikan hemen zeuden ezitzaiek berdina esaten zuten. Orduan, bada hor, 18 urte ingura iristen ikuspegi bat, esaten duena, munkiten deu, eta egia da ez duela inbeste egiten, baina ez dira kortaz konturatzen, baina atzetik datozenak askoz gutxugo egiten dute, eta horren sentsazioa bada, ez dugu ikusi dezuen, baina nik geroztak urtero errepikatzen da gauza bat da. Udalari euskaldunetan adibidez erabilera datuak eta jeitsi direnean, eta hori esaten diegunean, batxilergo tailerrak ematera joaten garenean eta denek esaten dute baita ere, eske gaur egungo gazteek ez dute euskaraz egiten, ez da, eta bada pertzepzio hori 16-17 urteko gazteek daukatena, 10, 11, 12 urteko gazteekiko bai. Gero, gure egitasmoak, gaztuen egitasmoak, batez ere aisialdia antolatuan egitako egitasmoak dira, baina gazteentzako aisialdia oso garrantzitsua da. Gaur egun eskaintza zaien aisialdia, hizkuntzakin lotuko bagenu, euskararen egun batea,
askotan erotzen gea, oraindik folklorean edo, gazteak batzutan 12 urtekin dute hizkuntza aldaketa hori, 12 urtekin edo ez dutelako benetan interesgarri ikusten batzutan hizkuntza edo bereik alaipatzen dute, ez da urteako hizkuntza, ez da freskoa, ez da alako hitzaldiak dituzte, baina guk laguntzen diogu batzutan hortan, Euskal Egun antolatzen dugu eta bertsolaritzan aurkako ezer, baina bertsolaritza saio bat eta trikitixa jartzen dizkiegu, eta hori bada euskera, baina euskeraz milaka gauza daude, lehen nahi betzen kultur eskaintza hori asko zabaldu behar dara oraindik, gure gazte hauek, gurekin ez daudenen, edo zuekin ez daudenen, aisialdiko egitasmo antolatu egiten ez daudenen, ze aisialdi mota kontsumitzen duten badakizuek, eta ze hizkuntzatan edo zein da bere eredua. Garbi daukaguna da, adinak banatzen ditu pixka bat, eta ume bota, ETV2an, ez dakiz ikusiko dut euskaraz, baina nik uste dute eta esaten digute 12 urtetik aurrera euskaraz konsumitzeko, beraik esaten dute zaitasunak dituzte da, gustoko ezer ez dugu aurkitzen euskaraz, esaten digute bai. Nik uste dut hor esaten duguna bai, nik ere bertsolarien aurka ez dugu ezer, baina pixka batez sortu behar ditugula, beraiek euskaraz konsumitu dezaten produktuak egunerokotasunean eroso senti daitezen eta noski beste hizkuntzetan ere kontsumitu dezaten, baina euskarak ez du izan bakarrik hor dagoen zerbait gurea delako hor dago eta erabili egingo dugu ez, baina ez zerbait erraminta bezala sortu behar ditugu produktuak. Bai, guztiz ados, eta Euskal Erreferente balekoak, beraien adin bakoitzarentzako balekoak direnak eskaini, ez? Eta nik uste, pixkanaka hori hor sustatzen ari dira baiatzen gara, beraientzako interesgarriak izan daitezkeen izlaiak ekartzen, saiatzen gara gazteak ekartzen, beti ez ditugu gazteak eramaten, baina beraientzako interesgarriak diren horiek eramaten, ez? Gugaletzen diegu inkestetan ere, zertan aritzen diren eskolaz kanpo, eta, kirola da jaun da jabe, ehuneko 87 kirolean aritzen da, orduan badakigu hau ez da berria, baina kirolean eragiteko behar handia dagoela, euskerako bere lekua modu zeharkatalgian izan dezan, eta hizkuntzak ikasten ere ematen duten gora nahikotxo, kulturiak dueretan, orduan, hor eragin beharra dagoela, dakigu ez da gauza berria, eta hori, motaz aparte garatzen diren euskeraz zenbatean egiten zuten, eta ehuneko 27 euskaraz. Orduan, hori da realidadea, ez? Bestelako esparru horretan, euskarak ez dauka toki askorik. Galetzen diegu ere bai, zer konsumitzen duten euskaraz, zer gustatzen zaien telebistan, interneten, eta gure kasa, uranditan, eguraldia, albiztegiak, pilota, Gabi de la Maza, horrelakoak aipatzen dituzte, horren hori ikusten da, berdela ere anistasun gehiago, ez? Eta hauek dira gehien aipatzen duzenak, gehiago dituzten, baina holakoak kontatzen zituzten orduan, zenbat eta eskintza gehiago esan, horrela egiteko. Egia da, gazteak iritzen dira erabat ez mundu digitalean ere, bere aisialdian, bakarri dabiltzan eta mundu digital horretan, batzutan esaten dute euskeraz kalean egiteko gaitasunak ere eragina dauka, eta erabilerak ebai hortikan gaitasun hori ez dutenak edo sentitzen ez dutenak ez dute beste egiten kalean, baina gero aurkitzen ditugu inglesezko bideoak, musika, gozapia bat, serieak, pelikulak kontsumitzen aurkitzen ditugu ez dut ingelesan askoz baitasun handikoa izango dutenik, baina euskerazko kontsumo hori berriz ez da hain handia, ez? Eta nik uste eskaintza bat da kasu batzutan oso anitza euskeraz, baina zabalkundea agian ez dela hain handia izaten, ez? Nik bada bat sentsazioa, gu gaztekin juterean beti saiatzen gea eskaintza kultural zabal bat erakusten, ez da, relatoia gustatzen bat bazaile zerbait euskeraz eskaintzeko aukera eduki,
edo beste musika mota bat gustatzen bazaie, edo bereien gertuko gauzak direnak euskeraz eskaintzea oso garrantzitsua dela. Azkenen bereik bai ikusteko, bereien hizkuntzan, bereien guztiko gauzak ere ditzazketela, ez? Eta horien arteko diskursoa adibidez ez da hori izan, eta zuen egitasunak pixka bat bai, hortikan bideratuak daude, denak aldatu behar duelako momentu baten txipo izta. Zer egin beharko genuke gazteekin gauza hauetaz gain, zer egin genezakeguk gazteen bizitzan euskera presentzia handiagoa izan. Nik ez dut, onkarik handiena dela, pasatzea euskaldun ikasle gazteen hizkuntza izatetik, euskaldun izlari gazteen hizkuntza izatera, izlariena. Eta nik ez dut horrakoa dela, nortasuna nintzak egote euskeraren bueltan, ez? Baditugu, regunero euskaldunak, rapero euskaldunak, txoni euskaldunak, ez dakit, anistasun horren barruan, tribu guztietan euskerak izatea bere lekua, ez? Eta sentitza beraiek, leku hizkuntza bat, adierazteko esparru horietan, ez? Dela beraien esparru naturalak. Eta zentzuretaz ere egin dezakegu, nik uste dut empatia linguistikoa izan, eta hori balen nahi partu duan gara biderotik, saritu gaitasun gutxi duten ahalegina eta hori asko txalotu eta gaitasun gehienei gehiago eskari. Zentzuretan gugai ere egiten dugu Euskara Abenturan influencer taldetxo bat osatzen dugu, hau hemen geratu da dira, beraiek ere ez dakite, baina saiatzen gara identifikatzen liderokotzak naturala duten gazteak espedizioan, eta egiten dugu bilera sekretu moduko bat espedizioa hasieran, nolabait erantzukizuna eskatzen, eta ez duaz bakarrik euskarari gorena dutenak edo gaitasun ez, profil asko ez. Orduan bakoitzari eskatzen zaio, duen neurrian eragitea, ulertarazten euskararen erabilera guztion handura dela, eta ere ematen protagonismo bat, eta izan daitezela protagonista eta aktibo ez beraieko dela sentitu esaten. Ez da gogoaz urdinago gara helduak eta laranjak izio gitarra gazteak ez, hau ez da urdino kontu bat, hau guztion kontua da, eta mesedez lagundu edo egin dezagun elkarrekin bidea, hori beraientzako oso garrantzitsua da, aldunta sentitzen dira, eta empatia hori izan ere bai ez, bakoitzari eman aldunaren heinean ematen duen hori zaritu, txalotu, eta bide elkarrekin egiteko eskatu ere bai, erantzunkizunetik eta ematen ere beraiei garrantzi hori ez, guztion kontu gara, ez bakarrik erakunde eta euskalduntzako jendearen ez. Bai, da bat ados. Espazioak eskaini behar ditugu, espazioak zabaldu behar ditugu, euskarak hartu behar ditu espazio batzuk orain arte gaztelerak bete dituenak, eta ikusten, edo frantsesak, ikusten dutenean euskaraz ere egin dezaketela beste hizkuntzetan egin dituzten edo egiten dituzten ekintza horiek, orduan eta errazakoa izango da euskararen zabalpena, bai, hau da, nik beti hori erraminta bezala erabili behar dugu hizkuntza eta ez helburu bezala jarri. Beraz, espazioak ahalik eta gehien zabaldu euskarari eta horrela egitea dako nahi. Aipatu duzu lidergo edo influencer horiek, nik zoritxarrez edo aurkitu ditut azkenen aldian lidergo horiek baino negatiboak. Bitzatzen Euskara Abenturan ere tarteka bate-baten azalduko da ez, baina oso harritutako ditu nahiz azken aldi begirale titulu ateratzen nahi dian hauen artean, esan banuke, 18-20 urteko gazteak garai bateko edo zaharren diskurtsoekin, ez? Zer nahiago dugu, mediku bat edo mediku euskaldun bat, ez? Eta gainera dira pertsona batzuk oso garbi daukatenak diskurtso hori eta indar handia daukatenak. Sorpresa horrekin aurkitu izan du naiz, taldeetan oso taldean hitzak izaten dira. Demagun 25 pertsona, titulu ateratzen, Euskal Herri guztikan, batez ere Gipuzkoarrak izaten dira, Azpeitiarrak izaten ditugu, Andoain, Goierrikoak, Donosti ingurukoak, denetikan. Eta ikusi dutena da, diskurtso horien aurrean, berez aldeko diskursoa daukaten horiek isilik gelditzen dira da askotan horri ezin erantzun ez, eta gazte horiek ere gure artean baditugu, eta horiekin diskurtsoa aldatu beharra dago,
oso oso diskurtso ilun eta juten egia gazteak, eta esatet, 25 gazteatik pare bat, oain, eta berguzitan aurkitzen ditugu diskurtso horrekin, eta dira, titula euskaraz ateratzeko aukera ere dutenak, ez dira badukate gazteleraz ateratzeko aukera, baino etorri dira euskaraz itea, orduan, doleko jarrerak zuek ez dituzte agian aurkituko, baino Neu udalekoetan eta hezkuntzan eta lanean ez ditut antzeman gehiegi, egia esan, ez naiz orain ez daukat buruan, urte terdi dara bat baitaren lan honetan, baina ez daukat buruan, baina gazteak joaten direla diskurso horretara, joan ez dira berai nahi dutela joango, hemen azkenean diskursoak eraiki egiten dira, diskursoetara jendea erakarri egiten da, badakigu ari den zein diskurso eraikitzen, ze baliabide dituen jendea erakartzeko beraien diskursoetara, eta gu hor txikitik beti ere ahulago gara, ez da? Baina horren egin beharko dugu, beste aldegin bat horrelako gauzak gertatzen ari badu badira. Gure nahi, lehenengo espedizioan izan genuen persona bat, bazukala profilo egia da, ez ziotela kasu gehiagirik egiten ere, eta ere, igual kasu batzuetan, igual neurrezin da eragin, ez? Baina, influencer taldearekin adibidez, lehenengo urtean sartu genituen taldean, bi erdale usle, baina zutxu-zutxuak, apropos ere basutelako liderogotza natural hori, eta ari ziren erdal taldetxo potente bat sortzen ez, eta zen sartu ditzagun ere, eta baina gira da zutela horren diskurso gogorra. Baina basuten ere beraien errealidadetik esaten zuen ezken nire guretzako, ni euskeraz ezin naizen moduko azaldu. Nik bat dut gaztelera naizen moduko azaltzeko. Eta, klaro, esaten zuen, ez azaldu gazaren modukoa izanik ez, basaiatzen ginen ere horrelako elkartze aukeretan, diskursoa lantzen beraiekin, eta saiatu da kartzen. Kasu bat askoz gehiagorik egin, baina orokorrean ikustera egiteko aukera badagoela. Aipatu dira Euskara Batua, euskalkiak, gazte hizkera, azkenean freskotasun hori bai edo ez. Uegako gazteek euskalkiaetan egiten dute, Euskara Batua duten horiek eta ez. Badago gazte hizkera bat, batuan eduki daiteke ere gazte hizkera bat. Nik ikarri dutona, angikamulari zegintzak, hemen daukagularean gero berak eskutatzen dut, baina bat egiten dut, berak askotan esan duenarekin. Nik uste ezin dela gazte hizkera bakarra bat ez hitz egin, eta hizkera gaur dela, realidad soziolinguistikoa gaina, ez dakit orduan hizkera oso bestelakoak daude, guztiak dira balikoak, eta nik ikusten dudana da, dagoena oso dugan dela euskarniola, gazte erdara eta euskara nahaztea, euskalkia eta batua, bakoitzak egiten du bere euskalki propioa, nik neuk ere bai, esan ni gaztiztarra naiz, ez daukat euskalkirik eta egiten dut dela, eta ondo dago ez. Alde esan dudanaren aritik, euskara ditzaren ariten ez denarela, eta ikuste du garbizaletasun hori hortik urundu behar garela, eta balioan jarri egiten diren euskara guztiak eta bakoitzarentzako, ez dakit, testuinguruaren arabera ez, baina gazteak azkenean behar dute erabili beraien artean, eta adibidez egin genuen lehenengo urtean, ahobizi dinamikaren hildotik, txapa batzuk egin dituen lepoko batzuk, eusle ahobizi izan zitezela eskatzeko, eta hartu zuten konpromisoa taldean, eta txapak ziren, gehu elkartea, gaztizko elkarte batek txosnan, jaietako txosnetan atea zituen txapa batzuk, eta la mola, denak bizerri, nebait tinkoak, ez? Ni adibidez horren oso salean egizela guzti dut, horrelako baliabideak behar dituztela gure gazteek, ez? Eta hori gustatu zitzaien pilo bat. Bastak dituzte dut, hizkerak eraikitzeke daudela, eta horrelakoak ere sortu behar dela, eta horrelakoak ez daudela eta baliatzen dutela gaztelerazko zerbait adierazteko behar dutela, ondo ere, bai, ez? Gauz. Bai. Denbora bukatzen kontu zaitu da, zerbait gehitzeko ondo da. Ez, zerbait gehitzeko horrela, azkenean hoxinez. Ikusten dut, pixkananarekin oso eremu ezberdinetan ari garela lanean, kontatu dituen Euskal Abenturako esperientziak eta bat gure udalekuetan ez dauzkagu, orduan biak dira importanteak, guk
guretik saiatuko gara horri eusten eta eusle papera jokatu dezaten behin herri horietatik kanpora ateratzen direnean eta behin horra ateratzen direnean lanek eta egiten duten lanarekin horiek ere euskaraz baldin badaude asko zogetu ez da. Bai, eta zuk egiten duzuen lana ezinbestekoa da, gurera datozenean, izateko horre gaztea mundu batzuk utziko diotenak eta diskurso garbi bat egin ez. Orduan, denetik behar da pizkat bide egiten jarraitzeko. Eskerrik asko.